gaur urriak 20, eguaztena, eta perretziko batzaz aparte gero beste inkizun badeko, ereitie. Hemen batetik, hidrogelaz eta egiten dugunen hastean, eta bestetik, azken egunotan hartako perretziko helduen, esporak irabiatute, gero lurragaz nahazteko, eta ereiten behintzat alegintzeko. Emaitzak beti be nahiko, neurrikoa diez, baina lortzen diez. Hemen dago logorko lehenengoa, ikusten da egoizen ondorioz arrakalauta dauela, eta kolorie be oso argi zedala. Oin be egoize apurbe dau, lehen ez dagoen, ze eragin dekon. Esan behar da, inguru hau, atzo, eta hor ikusten da, odize, urrestatuen gainule apurbet, eta, egoizek behar bada dana zikotu dago, baina bintzat zeuzer lurrien geratu dan. Horri ikusten den txikitsu hori, batzo berdin egon zan. Hor geratuko da dana da. Hemen, Douglas izeian, azpizen. Eta hemen, urkizen artean, hor ikusten da, urkize, hor aretxe bat dau, baina apuretu urruntxu hau, eta hemen beste urki bat. Askotan ipatzen dut arbola, ze uste dut esanguratu dela aurten, esango neuke aretxean eta ez dauela hainbeste. Gehiago urkizetan. Eta jente askorentzat arraroa da urkizetan egotie, baina egon badau. Bi hauek, aritz Amerikarren eta urkizen artean dauz. Ikusten da arrakalatuta dauela, egoiziek eragine dekola. Inguru hau atzo nahiko ondo ureztatu gainon, bart eindako aiziek ez dakiz ze eragineko zoen, honik ez, bintzat, baina bintzat, ia azpizen sartu dan eta horrengo gunetan ikusiko emaitza. Hor bintzat, hemen zeuzer badeko bintzat. Atzo azten itzitakoa. Atzo baino ez asko esan dizau. Aldapan aretxartien hartu dugu zanbi. Ikusten da ze harin heldu dizan atzotik ona, atzo ezielako egon. Egoizen eraginez harin heltzen diez. Aportzako dugu, ereiteko. Atzo itzitako beste txikitsu bat. Indana da heldu, baina hasi bapesa. Eta atzoko bai, bere horretan. Eta gauza bera. Eta hau da gaurko emaitza. 456. Aurreikuspena ez da ona. Batez be ziku dauelako. Itxura baten, bizatik aurrera euri izango deu, apurbet, baina inguru honetan ez du moten askorik edo nahikorik ingo deunik. Ikusi berko.